Opa, kaixo, Atzaldeon. Bueno, gaur sorosle lanetako maniobra bat erakutsiko zuet. Zelanik biktima aktiba bat, igerilekutik zelanik atako enduken. Gitxigura bera ikusiko zelanik imaginako biktima aktiba hori igerileku erdixan dela, gutxi gora bera, orduan sorosleen maniobra habilidadi zelanik izango litzake. Bueno, bi maniobrabilidade azalduko zuet. Maniobrabilidade bat izango litzake, adibidez, biktima bat dakau, amen? Bale, esan dugu modun biktima aktiba bat izango zan, zindabena, oso arnaziek zezina hartu, eta oso zoratute da, orduan dakau aukera bi. Bale, bat izango zan materialik gabe, igerian jun berangana, lasai, lasai, lasai egon, zelanik azpitsi zir, beran azpiko alderdi itxi zir pasako gineke, hanka azpitik edo albo batetik, bale? Eta alduko gontzake, asiletatik sartu eskua, eskumako eskuakin eta eskerrakin, hemen. Hor, bale? Zeran, las bias nasale, zurreku getauku librelako gendun, eta holan bularrostika da ematen, ertzera inorengo gendun. Piztinan ertzeraino erungo gendun, eta piztinan ertzean hor esko bisak epiniko gendzan gainin, gu altzako ginean piztinan gora, bale, buelta emango gendzan biktimari, eta buelta emonda biekin altza gongo gendun gora, piztina gora, bale? Piztina gora altzauta, behin altzauta, jarri ahoz gora jarri, piztina hor altzata, ja, baina dakau, eukiko genuen, ja, goxan dakau lana etxeko aukera, bale? Jakinda, ba, aurretikan zelan, ba, bueno, deitxuko genuen eraia bat bat gira, protokolo guzti hori jorein da, honan nabela saltzen bakarrik, maniobra zelako izango litzateken. Maniobra bat hori izango litzake, hamen ja hasi geinkeia lanin, dakarren patologia guztik aztertzen. Eta beste... Altzatxe. Bale? Osuna. Eta beste aukera bat izango zen, soroslik materialak, adibidez, lata batekin, betiko lata batekin, etxin, gauzen imaginazioi bota eta latan orde suabizante bat ebeliko, salto dugu benduke latakin, saltu dugun duke biktiman bile, lata ofresiuko gentzan, lataren lukotzan, da lata heltzen da momentuan, bordako gendun, agarrako gentzan, eta latakin alda batera, hanka bularrematen, eraman hon ertzera arte. Berriz, ertzean gauzela, maniobra barri jarduko genuen. Eskutatik helduko gentzan, gutziko genuen lata alde batea, eskutatik helduko genuen, berriz jarriko ginean gainin, altzako ginean gora, biktimari buelta eman, eta biktima altzako gendun gora, piztina gora, ahoz gora berriz jarriko litzateke, burun hori alderdi ere dire. Jarriko ginean gero, eta ja berriz oztabe, hemen lanin etxeko aukeri ukiko denun. Bueno, gaur, apur bat imaginazioi botata, etxetikan maniobra bi horrek azaldu zuet. Bat izango zen material gabe, azpitikan pasau, eta beti agarrako gendun, beran asila atzeko alderditik hartu eskerrakin, hanka bularre ematen, eta beste maniobra izango litzateke, lata bat, edo flotadorre batekin, berari eman, eta berari beste alderditakin, lata oa material horrekin, heldu, eta hanka bularre ematen ere, beriz, igerilekuko ertzeraino, ertzean heltzen gazenian, eskua gainera bota, buelta eman, biktimari buelta eman, altzako genuen gora, eta horrela hor lanian azteko prestego ginen. Ba, bueno, maniobra bi horrek azalduta, eta, ba, bueno, sorospen lanak egin da.